Arratsaldeko ordu biak eta 37 minutu, 22 eta 16 irabazi zieten Artolak eta Imazek, Altuna eta Ezkurdiari atzo Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan binakako txapelketa nagusiko, final laurdenetako ligaxkako 5. jardunaldiko 3. norgehiagokan. Altuna eta Ezkurdia ziren favorito, baina beste behin ere ezustekoa eman zuten Artolak eta Imazek gogora ezagun joan dena astean, batetik Altunak eta Ezkurdiak galdu egin zutela Bilboko Deportibon Larrazabal eta Maria Ezkurrenaren aurka, eta Artolak eta Imazek irabazi egin zieten Urretxuko ederrena pilotalekuan Santa Luzi egunez Zabala eta Martijari, beraz bibikoteak dinamika ezberdinetan iritsi ziren atzoko norgehiagokara, eta partida hasieran Ander Imaz nabarmendu nahiko nuke, partida bikaina jokatu zuen oro Arroi Hartzuarrak hasieratik bukaerara, Altuna eta Ezkurdia bezalako bikote bat irabazteko lehenik eta behin gauza asko egin behar dira ondo, baina lehenik eta behin bermea eman beharra dago, eta gutxi galdu eta Imazek alaxe egin zuen partida bikaina jokatu zuen Oiartzuarrak goitik behera, orain ez dioto gogoratzen pilotari galdu ote zuen ere, oso erne pilotaka da guztietan eta benetan bikain sartu zen partida, baina beste hirurak ez, Joseba Ezkurdiari kostazitzaion, egia da aurretik bi porrotetatik bi porrot jasan ostean iritsi zirela atzoko norgehiagoka horretara, eta oso posible da behar bada konfiantza aldetik ere Joseba Ezkurdia 100% ez egotea, eta Jokin Altuna berriz saiatzen asmatu behar horretan etzen fin ibili, eta Iñaki ere partida hasieran bai ikusten zen txispa zegoela, baina asmatzerako garaian eta kamuts ikusi genuen hasieran, eta oso berdindua izan zen hasiera hori, baina esan bezala laukotean nabarmen onena partida osoan zehar eta partidaren zati horretan ere Ander Imaz izan zen. 12 eta 11 iritsi ziren lehen etenaldira, hasieran urdinak aurretik egon ziren 5 eta 1 okerrezpa naiz, gero gorriek buelta eman zioten, baina oro har partida berdindua izan zen, 12 eta 11 iritsi ziren esan bezala lehen etenaldi horretara, eta lehenengo zatiaren amaiera horretan edo ikusten zen ja Iñaki Artola pixkanaka kantxan asentatzen hasia zela, konfiantza gehiagorekin egiten zuen aurrera, bizi Jokin Altunari ere jokatuz, eta konfiantzaz, horixe izan zen Artolaren gakoa, kostazitzaiola behar bada konfiantza hartzea, baina behin hartu zuenean une oro aurrera egiten, defentsan ere oso fin aritu zen, Iñaki Artolaren defentsa ere aipagarria izan zen atzo, defentsa aparta erakutsi zuen, Jokinek behin baino gehiagotan behartu zuen, Zabalean, txokoan, baina pilotaia guztiak eraman egiten zituen aleiako aurrelariak, eta defentsari dagokionez bikain aritu zen. Eta 18 eta 16 iritsi ziren bigarren etenaldira, eta 16. hori izan zen Altunak eta Ezkurdiak egin zuten azken tantoa. Pixkanaka Joseba Ezkurdia ere nik uste fisikoki behera etorri zela, beretzat oso gogorra izan zen lehen zatia, asko ibili beharrean izan zen, eta joan den astean, orain 2 aste barkatu Martija izan zen, gaur Imaz, nik uste bi pilotari horientzat bai partida gogorrak izango dituzte, guztiak dira gogorrak, baina bereziki Ezkurdiaren aurkako partida hauetan ikusten dutenean behar bada gehiagotan nagusitu daitezkela, naiz eta Josebari tantoa sartzeko asko behartu behar duzun, 7. 8. kuadro inguru horietatik ez ibiltzea eurentzat ere mesedegarri da, inolako zalantzari gabe, eta hori bikain baliatu zuen atzo Ander Imazek, horrez gain defentsan aurrean Jokinek utzitako pilotetan ere bikain ikusi genuen, pentsa jokaldi ikusgarri bat ere egin zuen, orain naiz gogoratzen zemagaren tantoa, baina ikusgarria izan zen benetan, ezkerre sotan manoz efektuarekin hor txokoan utzi eta ez Altunak eta ez Ezkurdiak ez zuten sumatu ere egin hori egin behar zuela Oiartzungo aurrelariak, eta azken zatian Iñaki Artolaren inspirazioa distira apartekoa izan zen, harrapatu ala bukatu zuen aleiarrak, emandako pilotakada guztiekin behartu zituen gorriak, eta erabat jada amilduta gorriak azken zatirako, eta honemestez
22 eta 16 irabazi zieten Artolak eta Imazek esan bezala, une honetan beraz, Altuna eta Ezkurdia 2 punturekin geratuko dira, hor sailkapenaren erdiparean, eta Artola eta Imaz berriz, pixkanaka gora, 3. puntua lortuta. Gogoratu beraz, Artolak eta Imazek 22, Altunak eta Ezkurdiak 16 Donostian.